Liburu honetan agian gako pare bat edo klabe pare bat ikusi beharko genituzke, ez dela. Lehenengoa da izenburuari buruz, Gipuzkoako historia nafarra, ez da. Gipuzkoako historia ezin da kontatu bere testuingurutik gainerako euskal lurraldeetatik aparte. Gipuzkoako historia kontatu ahal izateko nahita nahi ez kontuan hartu behar da bai Espainiako historia eta baita ere Frantziako historia. Baina, batez ere, kontuan hartu behar da gure estatuaren historia. Hau da, Nafarroaren historia. Nafarroa izan garen garaiko historia. Hori da lehenengoa. Bigarrena da bereziki ez dagoela etendura politikorik gure historian zehar. Badago aintzina bat eta badago gaurko bat. Eta aintzinako horretan eta gaurko horretan badago kronologia jarrai bat, badago historia jarraitu bat, gaur egun arte. Eta hirugarrena da, Gipuzkoari buruz hitz egiten dugunean, ezin degula Gipuzkoako historia ondo ulertu ez bagea itsasoari begira jartzen. Azken finean, Gipuzkoaren kokapen geoestrategikoak markatu egiten du bere bilakaera historikoa. Gipuzkoa da Ebrotik iparralderako lurralde guztien itsasoratzeko bidea. Eta hori da liburu honen muina edo liburu honen tesi nagusia. Liburu honetan azaldu nahi izan dudana.